Bueno, ostean da 74, gaurkotasuna omen daukan kantua ere bai, gaur egun, en fin. Baino latzago ta urteak egun baino gehiago 574 ohe huts saina zabaltzen batzuen ustez ordaintzen dagokien zigorra mante dutenentzat berriz askatasun haizea baina hori nork ulertarazi etxean zai bakarrik denari 574 daupada gehiago gure bihotzean gure bihotzean